Gorputzak askotarikoak eta ezberdinak dira, baina modak ez du aniztasuna maite. Argal, gazte, harmoniko, simetriko. Edertasuna neurtzeko parametro batzuk erabiltzen ditugu, baina beti ez dira berdinak izan. Errenazimentuan zuritasuna eta loditasuna izan ziren edertasunaren simbolo. Gaur egun ordea, solariumera joaten gara beltzaran jartzera eta gimnasiora argaltzera. Edertasun ereduak ezberdinak dira kulturaren arabera eta ziklikoak ere bai. Egun, irudiaren gizartean, ustezko gorputz perfektuaren bila bizi gara, baina zer da perfektua? Inposaturiko eredu estetikoetatik kanpo, haien buru aldarrikatzen duen jendea ezagutuko dugu gaur. Ur handitan, horrelakoa naiz ni. Lehenengo urte hori, bakarrik urte hori eraman untxanoa nire burua izkutatzeko. Orain nire burua erabiltzen dut gehiago, dekoratzeko edo eskontzetan, txanoa jartzen ditut. Besteak juten dire pelukerira. Ni jartzen dut txano handi bat, Pamela bat. Hartzen dut ja nire burua komplemento bat bezala, jartzeko tokia. Titizorro propioak egite dituzu? Bueno, egin baino moldatu. Eta zuk esaten duzu, titizorro horiek, moldatutako titizorro horiek ez direla oso sexiak. Ez. Azkenen, ez naizelako jostuna. Eta egiten detena da, goraizi batzuk hartu eta ras moztu. Azkenen ni eroso egoteko. Baina ez da bular bakarreko emakumeak sexiak ez direlako? Ez. Ez dauka zer ikusirik horrekin. Ez dauka zer ikusirik. Azkenen bakoitzak bere gorputza sexia eduki edo ez dauka kanpoko itxurarekin ikusten dut, baizik eta bakoitzaren jarrerarekin. Ni feminina izan naiteke edo ez, baino titi batek ez dit esango hori. Ez da femeninoa, ez? Telebistan ikusten diren emakume guztiak, modelo guztiak, dira hile luzearekin, jartzen diote ventiladore aurrean, eta hile guztia mugitzen da, ez? Ni niretzako irudi sexia da, hori, modelo bat kamerara begiratzen, eta hile guztia mugitzen. Joko asko ematen du hileak, nire ustez. Eta hori ikusten duzunean, ze? Enbidia ematen dit, baina gero ere aurrezten dut diru asko. Egia da. Bere alde honak ere ditu. Ileari ez diot garrantzia ematen, gaur egun. Ez diot garrantzia ematen, orduan, sexia, jartzen naizenean, edo ni agian jartzen ditut espaingorri batzuk. Ni naizen bezalakoa. Aurkezten naiz. 14 urterekin aurre ikusten zenuen bizitza ilunura, ez da bete, gauza askotan. Ez da bete zertan. Nere bizitza ez da iluna. Nere bizitza argiz betea dago. Ona iristeko prozesua, igual, gogorra, ez nuke esango, gogorra, ez dago, da luzea. Luzea eta egon barzara hor zure tokian eta beharrezkoa denean norbaiti erantzun eta esplikatu, egin behar duzu pedagogia ere bai pixkat jendearekin. Zer egingo diot, ez nazor honen aurka joango, ez ez dauka zentzurik. Ez badoa, abiadura handian, edatzen orduan zer egingo dut. Onartu. Eta horrasin nintzen ja beste fase baten sartzen. Eta ohitzen ari naiz. Noiz benka nire burua ikusten dut, holan izpioan, ostras, tio, zuria naiz.
Claro, eta gorputzarekin prozesu horretan nago, ze geroz eta zuriago nago. Besoak holan danak zuri egotea hori izan da azken urtean. Oindela 2 urte orbainak nituen, osea, nasketa bat zen, orain dana da zuria. Onarpen prozesu horretara iristea, ez da inerreza, ez eguneroko lan bat da. Ez nuke esango guztiz onartuta daukadala. Bai, lasai nago nire gorputzarekin eta nire azalarekin, baina badira egunak. Batzutan, nahiago duzu beste fisiko bat euki, ala esara hain ondo ikusten. Baina hori gorputzarekin ere gertatzen zait. Eta uste dut guztioi gertatzen zaigula. Eta emakume hori, pilo bat. Baditugu arazo asko gure gorputzarekin eta trastorno asko horrekin, ez? Orduan, uste dut hori lanketa bat dela eta eguneroko lanketa bat. Gezurra esango nuke, beti ondo sentitzen naizela esango banu. Hori gezurra da. Ni momentu baten, okerren pasa izan dudan momentua izan da, radioterapiako sesioa jasotzen ditunean, nik azala haragi bizian neukan, gorri. Eta hala ere, titizorro bat jartzen nun, protesiakin jartzen nun kalerateatzeko. Eta etxea iristen itzanean... Horrek eragiten zizun minakin? Mina eta etxea iritsi eta kentzen unean azalzatiak kentzen zitzaizkidala. Eta hala ere hurrengo gunean jazten nun. Orduan, hor lotxa pasatzen nun. Horregatik ateratzen nintzen protesiarekin. Horregatik esaten dut orain lotxa galdu dudala. Ez zentzu txarrean, baizik eta zentzu honean. Eta pasatakoak aldatu egin dizu zure gorputzarekin daukazun harremana? Nik uste dut baiet. Nola Orain aldatu? erraisago onartzen den nire gorputza edo ez onartzea bakarri baizik eta pentsatzea nire gorputza polita dela eta ondo dagoela. Ez dela perfektua izan behar. Nire asimetria maite dut. Zenbat jende dago munduan, pentsa. Ez dago gorputz mota bakar bat, ezinezkoa da gorputz mota bakar bat egotea. Osa, badaude arraza, badaude gorputzak, badaude sexualitateak, badago dena. Orduan, feminismoak erakutsi zidan guzti hori. Kanonak azkenean nork jartzen ditu. Gizarteak. Normalizatzen badugu emakumeak ez eukitzailea kanonaren barruan egongo da, ez? And if there's something I could give, I would have given it before now, 'cause I came back a little broken. Zure egoeran dagoen emakume bati zer esango zenioke? Badagola aukera ez ergabe ateratzea kalea. Eta agian lotxagabe batzuk izan behar gehala. Momentu batean. Eta kalera atera. Erakutsi nahi dut, ez? Normalizatu nahi dut. Uste dut garrantzitsua dela hori ikusgai egitea. Orduan, askotan eskatu dugu egin dizkiatea argazki sesioak, ala nik egin izan ditut. Nik horrekin badaukat borroka bat, eta gustatuko litzaidake hori ikusgarriago egitea, eta hori lantzea, gehiago, inkluso, bai. Zein da zuretzat gorputz perfektua? Existitzen da? Bai, gorputz perfektua. Bai, alde guztitara eramaten hauen gorputz hau da, perfektua. Somewhere out there on the horizon, maybe there a glimmer of hope. Maybe it's Niretzat gorputz perfektua da norbera ondo sentitzen den gorputza. Eta zu ondo sentitzen baldin basara, bagian ez daukazu bestekiko komentarioak egiteko behar hori. Ondo baldin basaude, esara besteekin sartzen, besteak ondo sentituko dira eta eredu berriak sortzen hasiko dira eta ausartak izan behar gara ere. Ez ohikoa den hori azalarazten eta erakusten
Horretarako ausardia behar da, eta aurrera egitea, eta, bueno, maitasunez ikustea, ezberdintasunak maitasunez ikustea. Out of the darkness, only light can come. After a lonely, long night comes the sun. Out of the darkness, only light can come. After a lonely, long night comes the sun. Out of the darkness, only light can come. After a lonely, long night comes the sun. Out of the darkness, only light can come. After a lonely, long night comes the